Egunon, maiatzak 23 astelehena. Fistula obstetrikoa desagerrarazteko nazioarteko eguna. Gaurko egunez, 1981ko maiatzaren 23an, Bizkaiko Gobernu Zibilaren egoitzan behiak sartzen saiatu ziren abeltzain bizkaitarrak. Eneko kideak ziren eta esne eta haragiaren truke ordaintzen zizkieten prezio baxuen aurkako protesta zen. Poliziak borrakadaka hasi eta gomazko pilotak jaurtiz amaitu zuen pertsona eta animalien aurka. Aurreko egunean Donostian eta Iruñean 100 litro esne bota zituzten lurrera eta haragi xerrak banatu zituzten euskal baserritarrek. Eta holaxe, igual, handik 31 urtetara.